Hala, gora! Zineman ikusiko gara, alemaniarrak, grisez jantzita eta zurdinei. Oraindik ez da berandu, samurtasunari toki bat egiteko. Zabortzera botatako musua, berreskuratu behar ditugu, maitia, maitia. Paraíso zineman ikusiko gara, leku hau ametsak forjatzen diren materialarekin egina dago. Paradiso zineman ikusiko gara, alemaniarrak, grisez jantzita eta zurdinei. Paradiso zineman ikusiko gara, leku hau ametsak forjatzen diren materialarekin egina dago. Paradiso zineman ikusiko gara, alemaniarrak, grisez jantzita eta zurdinez. Paradiso zineman ikusiko gara, leku hau ametsak forjatzen diren materialarekin egina dago. Paradiso zineman ikusiko gara, alemaniarrak, grisez jantzita eta zurdinez. Paradiso zineman ikusiko gara, leku hau ametsak forjatzen diren materialarekin egina dago. Paradiso zineman ikusiko gara, alemaniarrak, grisez jantzita eta zurdinez. Bideo hau eta beste asko ikusi nahi badituzu, jaitsi gure apa. App Store eta Google Playen eskuragarri. Ez galdu! 1, 2, 3, 4, goazen! Goazen!